Ikastaroa izatez Moodle-en ingurukoa da, baina kasu honetan lan izan du Moodle-en diseinuari pixka begiratu du edo. Moodle-en itxura ez da oso erakargarria kasu gehienetan, baina guk pegatzen du ikutu batzuk eman da, trikimailu batzuk erabilita Moodle-en itxura, ohiko itxura satar edo ez oso landua, bilaka dezakegula pixka erakargarriago eta batez ere helburu bati begira, eta da diseinu onak eta itxura onak ikaskuntza mesedetu dezake. Ikastaroa ze erabiltzaileei zuzenduta dago, dagoeneko Moodle erabiltzen duten irakasleei, eta lortu nahi duguna da pixka konpartitzea bai kezkak eta bai konpontzeko bitartekoak. Guk ere hainbat ikastaro ematen ditugu, arlo guztietako irakasleak ditugu hemen, eta bakoitzak bere eremuan erabiltzen dituen trikimailu horiek edo dituen behar horiei erantzuteko oso trikimailu erabiltzak egon konpartitu nahi dugu. Eta horretari da, erabat praktikoa. Praktikan ipintzen ari gara, nola egiten da hau, nola egin daiteke hau, zein bitarteko erabiltzak. Itxura nik uste alderdi guztietan duela, eta gaur egunaren gehiago. Itxura ez da bakarrik pertsonaren itxura, bez eta erabiltzen ditugun tresnen eta egin behar ditugun gauzen itxurak ere, edo erakarri gaitu edo atzera botako gaitu. Tresna bezala Moodle berez ez bada oso polita, horrek ja atzera bota dezake erabiltzailea. Ez bagaude ohituta online eremuetan aritzen, zailago izango da itxura eskasa duen tresna bat erabiltzeko gogoa izatea. Beraz, askotan usatu egiten ditugu erabiltzaile potentzialak itxura ez dugulako behar bezala zain. Erabilerak asko, gaur egun batez ere gure inguru honetan asko, bai unibertsitatetik hasita, edozein hezkuntza arlotan erabiltzen ari da. Eta edozein etapatan. Umetatik, enpresetan erabiltzen da, erdeko askotan erabiltzen da eta eremu askotan. Erabiltzeko modua ere diferentea da eta erabilera diferente asko ditugu. Batetik online irakaskuntza puroa, hau da, nugo presentziazko saiorik gabeko irakaskuntzarako erabiltzen ari da, eta presentziazko irakaskuntzarako lagungarri gisa, soporte gisa erabiltzen ari da. Kontua da, erabilera mota bakoitzari, erabilera eremu bakoitzari egokitzea, eta ditugun behar eta dugun egoera erreal horri erantzuteko bitartekoak eta batez ere erantzuteko itxura, ikastalorei dagokionez, ikasteko itxura